Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan Bortziritara berara etorri ga, Hirugarren Mundu Gerra taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer daukean guri kontatzeko. Goazen! Bueno, ni Maili Irazoki naiz eta saltxera naiz. Orduan, sormenarekin lotua dagoen edozein gauz gustatzen zait eta kasu honetan hitzak nire kulpa dire. Eta ahotsa, taldeko ahotsa naiz. Bueno, ni Karmele naiz eta baxua jotzen saiatzen naiz. Ni Amaia naiz eta nik gitarrie astindu egiten dut pixkat. Ni Monika naiz eta Hirugarren Mundu Gerran bateria jotzen dut. Gaurko soinu eta doinu saioan, berako aduanara etorri ga Hirugarren Mundu Gerra taldeko kidekin elkartzeko. 2023 ingurun hasi zen elkartzen laukote bezala eta bihotzez eta irrifarrez betetako post-punk musika egiten duen. Haririk gabeko ratzarekin, horratzik gabeko ariarekin. Besarkadaz jozten dituzu iak, kantuz isiltasunak jozten ditu. Nik ere josi naiz zaitutama, nik ere nahi zaitut jasi ama. Presak ez duten baitu gora piloa, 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 deskorapilatzea ezinezkoa da. Nik ere josi nahi zaitutama. Noiz sortu zen Hirugarren Mundu Gerra taldea? Hori zueri da. Bueno, hau sortu zen urtarrilaren batean egin dugu 3 urte, orain. Izan duzen urte zahar bateko bazkari batean hasi ginela gure artean pixkat berotzen eta talde bat egin behar dugu, eta ordun bazkari hartan. Eta ze helburukin sortu zen? Helburu konkretu batekin? Helburu zehatzikan etzun, egia errateko solasena eginen, bazkari hartan, kontatuko dut, ez? Solasena eginen Ferminen dokumental faltsu hortaz, zuloak buruz, eta, Polemika. Bai, ze axaleko elkarrizketak zituztenan eta ez zitzaigula iruditzen emakume talde baten eredua, ez hori. Eta Karmele Gerrandun bezala hasi ginen pixko binen dugu talde bat, ez? Eta hantxe ginen Karmele, Amaia eta Hiruek eta holtzen sortu zen gauza. Ez? Eta helburua izan du zen, ez dakit zein izan du zen helburua, gitzonki, bertzerik gabe elkartu eta musika egin. Hoixe. Oso, eta izena nondik heldu da? Bueno, a ver,
Ian, egun batean, etorri ginen saiatzera goiz batez, eta ondoko lokalean, eguan beste talde bat jotzen, nahiko goxua eta poperilloa eta hola, gero gauaz katakun jokosunak, eta orduan, agurtu ginen, paso bar ginen, hauren, moztu bar gendun hauren zera gure lokalera sartzeko, eta orduan, agurtu, sartu, monta gure traste guztisek, eta hasi ginen, fraust, klaro. Orduan, haurek ezien elkarren zuten gehiago, eta izan zen haurentzako, tal. Orduan, persona honek jokosunak arratzin, deitu zion lagunari kontaktua zuna hemen beran, eta erran zion, baina etorri garela ona ensaiatzera, eta ez gara elkarren zuten, ze ondoko gelan sortu da 3. mundu gerra, eta guk geratu ginen horrekin, hasi ginen deskojonetan gure artean eta hola, eta egiz esan, izena baratzeko buelta pila bat eman genizkion bere, baina peskari bat, eta hainbat buelta eman da gero, esan genduen, izen honek emetetzukun grazia bintzat. Lauak ados ginen honentzat, ez? Eta holaxe. Ez dakit argi esplikatu da, baina más o menos hau izen desan mobidie, bai. Eta zenbat demora da hasi zinetela kontzertuk ematen ja kanpora behiden? Kontzertu bakarra egin dugu. Pisan loien. Orduan, egia da, ez daukagula ere olako helbururik. Pisan loien kriston goza hartu genuen, eta igual badugu gogoa gehiotan jotzeko nik bintzat. Baina, helburu etzen kontzertuak jotzia edo disko bat grabatzia edo olako deus niretzako, eta uste dut konpartitua dela hau, helburua da, elkartzea, sarea itea, eta da gure terapia. Osea, ni sartu nintzen urte bat berandugo jaitxo, ez? Hola zerbait? Ez? Nin tailerrean nengon kanpoan eta Karmele pasatu zinen, eta nondik zatoz? Eta ensaiotik da, nola ensaiotik? Eta bai, hasi gara jotzen, ez dakiz eta, ke guai, nik behin, Bilbon, gaztetan, talde batian kantatzen nuen eta enbida bat zenun, eta hor sartu nintzen, eta gure movida da, egiten dugun elkarrekin, hemen batzutan heldu gara kituak, gogorik ez, gelditu gara ez dakize bakitze, eta gero da, mil esker, eta ze gozada. Ordan hori da gure saltza. Eta gero, jotzen bat jugu kontzertua, Eta zein esango zinuka dela talden filosofia? Erbatxi! Taldearen filosofia da, Magik esan duna, elkartzea, terapia egitea, gure artean zaintzea, eta laxen ondo pasatzea, irri batzuk itetu, negar ere, behar bada, ez dakit. Eta musika saiatzen gara. Baina lehentasuna behintzat, filosofia da, gu elkar zaindu eta gustora egotea. Eta repertorioa zer da, dena zuen abestik edo bertsioak ere bai tartekatzik izue? Bertsio batzukin hasi ginen, eta gero ja bertsio pixko bat zirelikan hasi ginen gure kantak sortzen, eta poieki utzitugu bersionia kalde batera. Egia da, 2008an aipatu izan dugu, berriz ere hartu beharko genuke kanta hau edo bertze, minon momentu sortxe gara gure kantekin, eta berri bat sortzen ere bai, orduan. Bertsiok ere buruntugu, minon momentuz ez dugu tarterik izan nahiko lan, badugunakin tarte batetiko bertsioi, minon, burundugu hori ere bai. Eta kantak sortzeko garaien, esan dezala izinetela besti berri batekin, zein da prozesua? Batematek etxen lanik endo beste baino gehiago edo? Ez, normalean batak edo besteak ekartzen dau ideia bat taldera. Eta gero ideia hori horrekian zer sugeritzen dauen taldean, pixkat. Edo, sarriten izan da igual etxean grabatu zozertzu eta Telegram taldean paratu, hau indo, tian zer. Eta igual hurrengo gunerako heldu da
beste ideia batekin, bateriakin edo hitzekin, eta horrekin gero hasten gara pixkat, pues nik ingo nuke hau edo, da pixka jaleo, gure sormen, gure prozesua da pixka, ez dakit, kaotikoa, kaotikoa. Gona esaten ordenatua, baina ez. Normalki gauza izaten da, norbaitek ideia batek hartzen du, gero denen artin hemen errausten dugu ideia hori, ez? Buskatu? Bai, errausten dugu, orduan ideia ekarri duen pertsona horren zera, bertze bide bat hartzen du ideia horrek, eta gero denen artin buelta ematen dugu, ez? Bai. Errausten dugu ideia. Arrontina doz, erraustu, eta gero batzutan igual hasten gara eraikitzen, eta gero, musikariak ezkara. Eta orduan gure hizkuntzan hasten gara kentzen, gehitzen, gure hitzekin eta gure marrazkiekin eta ez, hau atzera, hau aurrera, niri hau etzai gustatzen, niri hau sobera, ni honek aspertzen hau. Niri gustatzen zit. Horrela beste, ez, ematen jugu hainbat buelta eta derrepente da, hortxe da, ez da. Batzutan azkarrago, ertzetan pollikigo, binen, izaten da asamblea de majaras. Eta hemen, ez da, orduan esango niko ensaio lokalen sortzen dela, ideak ekartzen die eta, bir planteatzen die idea horiek, baina, azkenen ensaio lokalen sortzen da. Bai, hau da amalurra, hau da mamaguxua. Hemen egiten da txup, eta hola. Eta ensaiatzeko nola molatzen zatea, nola antolatzen zatea? Ala modun, ze bakoitzak dakago gure ordutegik haitz diferentik, gure lanak diela eta familik edo dena delakoa, eta aldegun modun saiatzen gea hastian behin, aldala, igandetan, baina ezin denean, beti bilatzen dugu tartetxon bat, elkartzeko, hasten zehar edo, eta zaila izaten da, gure bizitzak oso desberdinak dira, baina egiten dugu esportzua elkartzeko eta zaintzeko hori da. Eta zein esango zintuko dela zuen talen bereizgarri edo ezagugarri bat? Zerbait karakteristika moduko bat? Baldin badao. Ez dakit bereizgarririk dugun. Egia erran, ez dakit nik ikusten dut benpin gure ambizioa ez dela ere Jesukriston kantak sortzia eta superongi jotzia edo, gehiko, etorri denbora atxegin bat pasatu lagunekin, pixkot, zaindu erran duguna, ez? Eta hortaz gozatu, momentu hori gozatu, gure bizi kaotikoan xoko bat iten dugu azkenin ensaiatzeko, normalki etortzen gara nekatuk, etortzen gara uniztan gogorikan gabe, beti ongi pasatzen dugu. Beti atetzen dugu irri batzuk eta ongi pasatzen dugu, orduan. Ez dakit hori den ezaugarri edo bereizgarri bat, binon izatxekotan uste dut hori izan litzakela. Ensaiotan sortzen den giro goxo hori. Hori guria da, noski hori bertzein orkestu ikusten guria da, binon gu horrekin melitzen gara. Gero bai esan zigutela Pisanloien kontzertua eta gero, gehala originalak. Zerbait ezberdina. Ez gatxuzte katalogatzen estilo baten obesten, orduan, zerbait berezia egiten omen dugu. Oain galdera importantena, ze estilo iken duzue? Hau da nirea propioa ez dakizuek zer dinozuen honi buruz, Ni oso txarra naz esateko sartzeko musika bat izen etiketa baten barruan, berez. Eta gurea, eske kanta batetik bestera hainbesteko saltoa dagoenean eta niri oso gatzaiten jat eta ez dut ikusten ze estilo egiten dugu, egia esan, laguntzen baduzte zuen, eso sartzu gehitzu? Nik gehituko nukena da, garela gure hartin hain difentik, baina hain difentik, errealitateak, baina egiteko ez dakit dena, gara super difentik. Eta elkartu gara honekin, ez? Honek elkartu gatxu, erran nahi dut, bai, izautzen ginen, batzuk, ez? Erlazio gehiago gutxigo edo, baina honek elkartu gatxu, eta derrepente da lau mundu, praust, hola, ez?
eta bueno, nola funtzionatzen dugun, eta asamblea moduan edo horrako nu, baina erran nahi dut, elkarren ahotsa ozenkia ditzen dugu, eta beti gehitzen du, ez, horrek? Orduan ez dakit, hain difentik izan eta egiten dugu hor batzen gara modu niretzako, bueno, hitzik gabeko, ez dakit erraten zeni, bueno, nago, honekin matxemindua. Eta zeren referentzik topatu ezazkeu hirugarren mundu gerran, hau da, musikalki, ze musika entzuten duzu izan jeke alderare bai? Eske, nik uste ez dugula hola referentzi markaturik, denbora guztian esaten egean bezala, ez? Gatoz hain toki diferentetatik eta estilo, gusto, musika diferentetatik, eta berdin entzuten dugu Anestesia, edo berdin entzuten dugu Shakira. Orduan, pues referentziak, pentsa, hor zenbat izan daitezkeen, ez? Ez dugu estilo edo referente konkreturik denak balio digu. Karmelek erraten dunaren harira, ez? Hasieran zen genituen 4 bertsio ziren. Dut, Bai. Willis, Anestesia, La Polla, eta... Anari ere izan dugu. Pixies, bai. eta gero Anari, erran dut, pentsa. Horrekin igual zerbait ez, ulertzen alda. Eta ze kontatzen duzue zuen abestitan? Hori bai. Bueno, a ber, letraren erruduna ni naiz. Baina ez dut uste bakarrikan letre kontatzen dutela. Uste dut dena dela, orduan ez naiz ni bakarrik erruduna. Egia da, superlibre uzten nauzuela, hortan. Beti maitxatu dut idaztia, eta idazten dut, eta gero batzutan, bueno, batzutan igual idatzietako zerbait dut eta erabiltzen dut, ze igual kantuak, igual ez dut buruan hori erabiliko dudala, baina kantu normalian hasten da sortzen musikatik. Batean izan da nire rolloakin, osea nire melodia batekin, baina normalian musikakin sortzen da. Eta orduan derrepente, igual musika ari zareten egiten, derrepente kartzen dit burura idatzi nun ura. Horregatik erraten dut, ez dula hitzak bakarrik kontatzen, ez? Kontatzen dula denak batera, kontakizuna. Orduan, batzutan hartzen dut idatzitako zerbait, edo bertzetan aldrebes, pasatu zait zerbait, edo izan dut amets bat, eta hartzen dut hori eredutzat. Eta libre uzten nautenez, nire saltza egiten dut, eta gero ja kantoa Joaki Delikan ja formatzen eta orduan etortzen da de, maitxuz, eta ze zaizan erraten. Eta, hola, eta normalian, erranen nuke nire letrak direla supermotxak, eta igual errepikakorrak, edo, bueno, sartzeko. Eta hemendik aurrera baduzuen hurbileko edo epe luzerako erronkarik? Kontzertu bat dela edo grabaketa bat dela, elkarrizketa hau? Erronka da, elkarrekin segitzia. Ez dakit hola erronkari badugun, erran bezala kanta berri badugu, eta hori lehenbiziko, gero berriz ere urrengoa, edo berriz ere hartu nahiko genuke gustatzen zaigun bertsio baten bat, gero, bueno, badugu hortikan igual kontzertu edo parte hartze txiki posible batzuk, suertatzen bada ongi, eta ez bada suertatzen deus ere, eta gero nik benpin personalki badut erronka bat, eta hori da, kanta guztiak hanka sartu gabe jotzia. Ezakit bertzik bio, nik erronka hori dut, pertsonala. Bai ez? Hoixe. Eta talde bezala, hirugarren mundu gerrak badauke ametsik? Hombre, ni pentsan dut gure ametsa ja iten gabizela. Hemen eta orain. Bai. Bueno, igual egunen batean joango gara bidaian elkarrekin. Tutara.
Ez daki jiran, tuterara edo, ez. Ez, ametsa hola lo grandes gugu, segun egun, lasai, bai, oso, ez dakit, bai, lekuen, bai. Hola, amets, ez. Eta azkeneko mezu bat esan nahi duzuna, elkarrizketa bukatzeko, horretik zorak esan nahi bado. Bai. Bai, noski. Gogoadunak elkartzeko lagunekin eta jotzeko, ez? Zergatikan, ez? Azkenen ez da ongi jotzen jakin bar zerbait egiteko, azkenen elkartzea da, eta jo, eta ongi pasatu, eta tira, ez du importa, ongi edo gaizki, ongi egiten bazu noski. Hobekio, ez? Minon, hori ez da importantina, ez? Nik, enpin, realetik, bezu hori. Ba, bira, ez dekin ze izaten altzen, ez? Mezu hori, baina zuk erranduzunakin, erabat, lotzen naiz, eta nik uste, sormen partekatuak duen magia, baina magia, probatu egin behar dela. Punto. Da, el rollo araukarian bezala superorgasmo bat elkarrekin. Ensaio bakoitzen. Ba, oso, gilista hau izango zen elkarrizketa. Eskerrik asko. Oso. Argi arma baino, emi arma izango naiz, ni pausuz zibili, ipurdiko harikin eraikiz. Zuk indako zuluaren pixuak intzatu nau, larru azpiko loian loratzeran uienik. Zuk indako zuluaren pixuak intzatu nau, larru azpiko loian loratzeran uienik, loratzera! Koloria jarri diotik, eguzkia erisegi, itzaletatik iesi. Hutsaren zamaren soinua, isiltasunaren ulua. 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 Ulua. Larru azpiko loian, loratzeran uienik. Pausuz zibiliz, ipurdiko harikin eraikiz. Hutsaren zamaren soinua, isiltasunaren ulua. Hutsaren zamaren soinua, isiltasunaren ulua. Hutsaren zamaren soinua, isiltasunaren ulua. Ulua, ulua, ulua. Ulua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.